Zugarramurditik, Euskal Herritik, zuzenean Jamaikara egin behar dugu salto, eta Zede Montre, Euskal Herriko talde baten eskutik gainera, Oiartzun, Irun eta inguru horietatik datorkigun banda batekin. Talde honen izena da Xuia Reggae Band, ez dute musika munduan urte asko egin, baina esan digutenez, gaurko hau izango mendute beren azken kontzertua. Beraz, despedida kontzertu batekin goaz. Orain, hemen Zugarramurdin zuzenean, Xuia Reggae Band. Kafea hartu eta baliatu. Baina ez da entzuten reggaea. Baina ez da entzuten reggaea. Zapi mesedez, musika. Saitu beharra daukat gaurkoan, aroko artetarekin ahoan. Baina ez da entzuten reggaea. Bizitza ontako kolorea. Reggaea, galtzak reggaea. Ez da entzuten reggaea. Galtzak reggaea. Ez da entzuten reggaea. Alde batetik bestera mugitu. Ez da txurian ezen ez aiarritu. Bentsa musika eriatela ditu. Ez dakit dut naizen, ez dakit zer naizen. Ez dakit dut naizen, ez dakit zer naizen. Baina ez ezadak esan nola sentitzen den. Guk inoiz ez diagulako.
sentitzen dutena sentitu